Orain bai, aitortuko dut lehenengo gauza da nik Txillardegi ezagutzen dudala esango dut jakin taldearen bitartez. Eta bereziki Josia Azurmendiren eta Juan Mari Torrealdairen bitartez. Eta orduan, hain zuzen hiru horiek, beste batzuekin batera, osatzen dute belaunaldi esanguratsu bat eta garrantzitsu bat Euskal Herriaren historian, ezta? Eta nolabait, beraiek planteatu ekarpenak eta eztabaidak eta auziak eta guzti hori neurri batean, modu kolektibo batean edo egin zituzten, bereziki kontutan edukita 56ko belaunaldi bezala deitzen diogunak, alegia gerra galdu eta ondorengo eten kultural, linguistiko, sozial, politiko eta egoera, basamortu egoera horretan, nolabait umezurtz gisa, beraiekola aitortze dute, umezurtz gisa abiatzen gara nolabait, genitun, naufragioan galdutako itsasontziaren zatiak hartu ikusi eta ia ze etorkizune sortu, pentsatu, imaginatu edo eraiki genezaken edo zezaketen pentsatuz, ezta? Beraz nik erreferentzi desente egingo dut Josia Azurmendik Txillardegi nola ikusten duen eta laburritze egingo dut. Bueno, lehenik eta behin nik Txillardegi nik ezagutu nuen, nik goratzen naiz unibertsitatean ikasten ari nintzela 18 urterekin lehenengo lana Txillardegi elkarrizketatzea izan zela. Ez da oso ondo zergatik. Ez da nik 18 urtekin zer pentsatzen duen Txillardegiz, baina esango genuke Txillardegi orokorrean izan dela bere garaiko eztabaidetan eztabaidek eragin dutena eta eragile izan dena. Eta nolabait eztabaida guztiak, importante guztiak, eta berri pixka bat begiratuko bagenu garai hartako 60ko, 70ko, 80ko hamarkada horiek, gaur egun esango dugu auzi horiek oraindik ere neurri batean irekita daudela, agian galderak diferenteak direla, baino gaurkotasun handiko gaia direla, baino eztabaida guzti horietan oso aktibo ibilitako gizon, seguraski oso engaiatu bat, oso konprometitu bat eta oso apasionatu bat, ez? Orduan hortik abiatuta, bere pentsamendua eta bere praktika, nik uste ezin dela oso ondo bereizi, eta usten dut bere bertutetako bat ere hori dela, ezta? Alegia bere pentsamendua eta bere praktika oso lotuta doaz, eta beti nolabait helburu baten bila, ez? Eta beak batzutan esaten du, ezta? Momentu batean edo esango genuke ekartzen ditun pentsamendu markoak tresnatzat edo erabiltzea, beak momentu batean aipatzen du armatzat erabiliko ditut, ezta? Alegia, ideia niretzako importantea belaunaldi honek egiten duna, eta da garaian garaiko auziak eta garaian garaiko pentsamendu eta eztabaidak lur hartu arazi gure esperientzian. Eta nolabait pentsatu gure esperientziatik, bai? Eta hori niretzako ideia importante bada, ze uste dut gaur egun ere, oinarri honetan badabilen jendea badagoela, ez? Alegia badala galdera bat, nola aplikatuko ditugu gaur egungo pentsamendu markoak edo praktika markoak, mundu mailakoak, Europa mailakoak, nola aplikatuko ditugu gaur hemen, ezta? Nola aplikatuko dugu hemen teoria dekoloniala, nola aplikatuko dugu orain hemen feminismoa, nola aplikatuko dugu nahi duzuena. Aplikatu beharko dugu gure esperientzia, gure genealogia, gure historia, gure horren baitan. Eta nolabait hortik agian sortuko da, marko horretan dauden ideia hoiei, ideia osagarri bat, edo aldaera berri bat, edo nolabait guretik sortutako zerbait. Eta uste dut, bai Jose, bai Juan Mari Torrealdai, edo bai Txillardegi, horre oinarri hartzen dutela horretan, ezta? Josia Azurmendiren hitz batzuk hain zuzen, hor daukazuen biografian, Josia Azurmendik hitzaurre luze bat egin du, oso hitzaurre interesantea, eta berak holaxe esaten du Txillardegiren edo bereziki belaunaldi horren ekarpen nagusienetako baten gainean, ezta? Eta esaten du. Zer da egiten dena belaunaldi batek naziotasunari buruz euskararen aldeko hautua egiten duenean, bai? Euskararen aldeko hautua da belaunaldi horrek egiten duen gauza gaur egun agian
arruntza hartu dezakegun gauza bat, edo eztabaida gaitzat edo ez, baina momentu horretan berria, ausarta, eta segurazki oso errotikako aldaketa bat, ezta? Alegia, naziotasunari buruz euskararen aldeko autua egiten duenean. Arrazaren alde egin zuen beste belaunaldi baten aurka, aurreko belaunaldiaren aurka, bai, nolabait ontologia berri batekin datorren belaunaldia, ez? Eta Josek esaten du, zer egiten du horrekin? Esaten du, ideia sistema guztia aldatzen da, eta balioen sistema guztia aldatzen da. Eta uste dut hori importantea dela, eta hau izan zela Txilardegin borroka nagusi enetako bat. Esan dute Txilardegik mila eztabaidatan hartu zuela parte, mila borroketan sartu zela, eta gainaz oso modu engaiatuan, eta oso modu garai batzuetan bentsat oso berak identifikatzen zituen gai garrantzitsuetan nolabait borrokatu beharreko jarrera horrekin, ez da. Eta askotan gertatzen zaigunez, eta bereziki herri bezala, edo nazio bezala, edo hiztun bezala, edo gizarte bezala, kontzeptu badakite eztabaida luzetako emango luketen kontzeptuak direla, baina horrelako egoera baten nolabait eraikitzen ari garenean, geure buruak, geure kolektibidadeak eraikitzen ari garenean, balio sistema baten baitan eraikitzen ari garenean, ari garen une oro nolabait beti badugu dilema bat, eta da urgentea eta garrantzitsua denaren arteko aukeratu beharra, zer dene garrantzitsua da zer dene urgentea, eta sarritan gertatzen da urgentea den hori dela garrantzitsuena, ez da? Eta uste dut hori, Txilardegiri esan daitekela hori ere nolabait horretan ere asmatu zuela, ez da? Euskarari dagokionez, badakizue eta Ekaik zerbait aipatu du, zer da hizkuntza erdian jartzaren aldaketa bat? Nolabait hizkuntza zentrismo erabatekoan nazioaren, kolektibitatearen eta nolabait munduaren begirada hortik jartzea, hori da proposatzen duena. Zergatik, hizkuntza baten batasunak, herriaren batasuna ekarriko duelako, nazioaren batasuna ekarriko duelako, hizkuntza kulturara jasotzea ekarriko duelako, irakaskuntza ekarriko duelako, edabideak ekarriko duelako gizarte normalizatu bat. Komatxo artean, gutxi asko, gela honetan oraintxe gaudenok bizi dugun momentu hau, segurazki, ez dakit Txilardegi ezpazen hemen egongo gineke, baina Txilardegi izan zelako gaude hemen, ez da? Beste ideia ban eretzako Txilardegingan interesante, edo 56ko belaunaldian interesante da, eta pixka bat, beraien posizio ideologikoetatik nolabait erlatibismoaren eremuan kokatzen direla, ez da? Naiz eta beraientzako hainbat gauza hizkuntza tartean absoluto bat izan, ez da? Baina nolabait erlatibismoaren eremuan kokatzen dira, ez? Eta nolabait erlatibismoaren munduan ez horregatik edo zer gauzak balio duenik esaten da, baina horrek nolabait irekitzen ditu eta ireki izan zituen beste pentsamendu mota batzuk edo beste idea batzuk txertatzeko aukera, ez da? Nolabait dogmatismotik aldentzeko bokazio batekin edo, ez da? Eta orduan, adibidez, esango nuke ideia berri hoietan guri, eta guri diodanean kasu honetan, esaten dute adibidez feminismo euskaltzale bati, balio digu Txilardegik nolabait Txilardegi edo belaunaldi horren pentsamenduan ez agian orduan, baina bai, hamarkadak beranduago posible delako txertatzea feminismo baten ideia, ezta? Eta behar bada beste tradizio batzuetan etzen posible, edo ez zuen uzten, edo itxiagoazian, edo orduan nolabait bada hori ere guretzako gaur egunetik begiratuta interesgarria.
nolabait, badakizue bere biografian Txilardegik biografia hor duzue eta gauza asko egin zituela, ezta? Baina hemen puntu batzuk aipatuko ditut, eta baita ere gero irakurriko dut Joseren zatitxo bat, ezta? Esan dudana, hizkuntzaren gainean esan dudan guzti hori, bere belaunaldiko kideekin egiten duena, ezta? Hizkuntzaren nolabait balio sistema berri bat nazioa ulertzeko, kolektibitatea ulertzeko, eta horrekin nolabait gure posizioa munduan, ez? Eta etorkizun bat, bereziki importantea da zertarako pentsatzen duen, ez da? Eta horrati da aktibisma bat, zertarako, beti helburu jakin bat duelako, ez da? Euskara Batuaren egile eta eragile nagusienetako bat, hori badakizue, eta bere momentuan ikaragarri eta gaur egun importantea izan zen ekimen bat, Euskal soziolinguistikan aitzindaria, ordura arte beste inork, ez zituen berak ekarritako kontzeptuak eta aplikazioak eta guzti hori egin. Gero novela eta saiakera modernoaren aita, ulertu behar da orduko Euskal gizarte, nolabait tradizional, katolikoa eta pixka bat abertzaletasun edo nazionalismoan, baduzu deitu klasiko horren baitan zegoena, haren aurrean bestelako mundu bat ja agertzen hasten da, bai bere nobeletan eta bai bere saiakeretan, beste gizaki mota bat, bestelako kezkak dituena, bestelako fedegabea, laikoa, orduan ere nolabait mugarri bat markatu zuen idazlea da, bere literaturan. Aldi berean idazle engaiatua edo konprometitua, eta hori berak asko aipatzen du eta azpimarratzen du, eta eduki zituen gerora 80ko hamarkadan eta debate garrantzitsu batzuk, bai Bernardo Atxagarekin da beste jende batekin, horren bueltan engaiamenduaren gainean, eta mugimenduaren sortzailetako bat, baita ere, nolabait lehenengo eta hartako oinarri hartan ere, aipatu ditugun ideia guztiak nolabait lur hartzen dutenak, ezta? Eta gero, politikari abertzale eta ezkertiarra, ezta? Bukatzeko, hementxe bukatuko dut, bestela luzatuko naiz. Josek bere hitzaurrean, aipatzen duen esaldi batekin bukatuko dut. Eta pixka bat zer suposatu zuen, ezta? Eta baita ere kokatzen belaunaldiaren baitan, bai. Esaten du Josek bere azken paragrafoan. Txilardegi sozialismo humanista baten aldarrikatzaile nekaezina, euskarazko novela eta saio modernoaren bide urratzaile izan da oro bat. Euskara Batuaren bultzatzaile nagusi, soziolinguistikaren aintzindari eta abar, eta abar, eta abar. Haren lan erraldoia euskararen alde eta euskararen gainean aipatzeko tokia eman behartzaio, ezta. Krubit, Aresti eta Txilardegi, hirurak aipatzen ditu hitzaurre horretan, hirurak euskaldun berriak dira. Bai, hau ere importantea da, ze Txilardegik euskararen gaineko zentralitatea horretaz gainera ekarri zuen euskalduntasuna ulertzeko beste modu bat. Bai, ordura arte existitzen zena. Eta da, euskalduntasuna, euskaldun berriak izanik, euskalduntasuna euskararen gainean eraikitzen da, eta beraz euskalduntasuna eraikuntza bada eta eraiki daiteke, ezta? Pixka bat existentzialismoaren edo garai hartan Bobarrek esan zezaken emakumea egiten da, euskalduna egiten da, ezta? Orduan, Krubit, Aresti eta Txilardegi hirurak euskaldun berriak dira, hirurak berritzaileak politikan naiz kulturan, gerra osteko belaunaldi berrien puntan, bai? Hirurak leporaino konprometitu dira euskal arazoan eta hirurek hizkuntzan ikusi dute gizatasunaren, herritasunaren funtsa. Hirurak interesatu dira hizkuntza eta pentsamendu, mentalitate, bilakaera sozial, herri edo naziotasunaren arteko harremanaz. Hori da importantea. Beren zuzenekin eta okerrekin belaunaldiaren eta ondorengoan maisuak izan dira. Eta hain zuzen, maisuak izate honetan, bilduma honen helburua hori da, ez? Txilardegi nolabait eskura jartzea. Txilardegi eskura jartzea, ezagutu dezagun, irakurri dezagun, eta gaur egun Txilardegiri planteatu zitzaizkien, edo hauei planteatu zitzaizkien. Auzi asko berriro ere nolabait seguraski itxigabeak daude, eta seguraski auziak ez dira erabatean sekula isten, eta gian ez da komeni ez da ere istea, baina nolabait galdera berriak formulatu alizateko, aurrekoek nolabait jartzen diguten ingurumari hori ezagutzea
garrantzitsua delako, ez? Nolabait pentsamenduak segi dezan bide egiten, ez? Eta nolabait pentsatu dezagun edo praktika bat egin dezagun, zer nola nahiko genuken horretarako zer dugun baliagarri. Egunon, danoi, eskerrik asko etortzeagatik, eta eskerrik asko baita ere hau antolatu duzuen noiz, benetan niretzat oso pozgarria da, eta holako ekimenak iruditzen zait benetan oso garrantzitsua direla. Eta areta garrantzitsuago iruditzen zait, adibidez, orain dela urte batzuk atzera jota, eta ni filosofiako ikasle nintzela, azken urtean, hobeto esan daia. Eta nahi nuen jarraitu filosofia ikasten, eta tesi baten aukera, eta hola genbiltzan. Eta nik naukan buruan pixka bat, gai hauek, edo, Euskal Abertzaletasuna, eta 36ko gerra osteko abertzaletasun moderno edo berri horren inguruan ikertzea, eta Txillardegi, eta Jose Azurmendi, eta belaunaldi horren bueltan, ez. Eta beka bat eskatu behar genuen Eusko Jaurlaritzakoa. Eta hunkitzen naiz, eduki genuen elkarrizketa bat, filosofia fakultateko tabernan, beste kide batekin ari nintzen hitz egiten, berak garbi zeukan zerri buruzko tesia egin nahi zuen, eta hola. Eta nik aipatu nionean nerea esan zian, joaten baldin mazara eskatuz Euskal filosofiari buruzko edo Euskal Herriko filosofoen inguruko zeozer ikertu nahi duzula, ez dizute bela emango, horrek ez du existitzen. Gaur da egunak benetan harro nagola eniolako kasurik egin, eta bide hori hartu nuelako, eta bide horri esker ezagutu nuelako Txillardegi, eta ezagutu nituelako beste autore batzuk, egia esan da, ni bezala iruditzen zait kasu asko egongo direla Euskal Herrian, 3 urtetatik 18 urtetara ikastola bateko ikasle izan. Ondoren, filosofiako karrera euskeraz egin, karrera amaitu da nik ez nituen ezagut, ez nekien ezer. Eta hori, ados egongo gara zenbateainoko tragedia intelektual eta tragedia nazionala, ez da. Eta horregatik, hunkitzen naiz eta sekulako poza ematen dira, gaur hemen Txillardegiri buruz, hitz egiteko aukera aukitzeagatik. Loreak gauza pilo bat kontatu ditu, eta ondoren okerrez baldimanago Iñakik eta Natxok ere gauza pila bat kontatuko dituzte, eta nik egia esan da, holako ideia sorta txiki bat ekarri dut. Neurri handi batean pixka bat liburu hau justifikatzeko edo Txillardegiren hizkuntzaren filosofia zergatik liburu bat merezi duen defendatzeko, ez da, neurri batean. Izan ere, Loreak aipatu duen bezala, Txillardegi bizitza oso batean idatzi zuen, ikaragarri dauka idatzita, eta jakinek digitalizatutako bere testuen bilatzailean sartzen baldin mazarete, gai pila bat eta testu pilo bat daude. Eta idazteaz gain, persona engaiatu eta ekintzailea izan zenez, bizitza oso bateko ekintza eta praktika eta teoria eta praktika eta pentsamendua eta ekintzaren arteko uztarketa horren emaitza handi bada, ez? Gizon honek utzitakoa. Eta orduan, gai pilo horren artean eta testu hautaketaren hastapenetan ginenean ere, eta ze gairi eman liburu bat, eta ze gairi ez, eta horri bili ginenean, etzen erresa izan hautaketa, eta gai pila bat gelditu ziren kanpoan, nik argi nuen hizkuntzaren filosofiak behartzuela bat. Eta ziurrenik Txillardegiri buruz eta dakien jende askorentzat eta pixkatzea izango da.
eukiko badauzka beste gai batzuk, ez? Eta behar bada, kuantitatiboki beste gai batzuen bueltan gehiago idatzi du. Izan ere, hizkuntzaren filosofia edo bere hertsitasunean hartuta, esango genuke bere bizitzaren lehen partea ez, baina idazten hasi zenetik eta lehenengo 20 urtetako idatziak direla ez. Baina bai esan behar da, hizkuntzaren filosofia horrek jarritako oinarri hori, hemen horrela deitzen duguna, ondoren, 80. hamarkadatik aurrera eta soziolinguistikako bidea hartuko duela, ez? Eta soziolinguistikaz ere pila badauka idatzita, eta soziolinguistikari buruzko liburu bat ere aterako da. Orduan, naiz eta badirudien Txillardegik hizkuntzaren filosofiaz ez duela gehiegi hitz egin, eta orduan zer dela eta liburu bat, hizkuntzaren filosofia badu jarraipen bat eta soziolinguistikako bidea hartzen du oinarri horrek, ez? Baina hala eta guztiz ere, naiz eta zenbaitentzat harrigarria izan gai hau, ni konbentzituta nago Txillardegiren pentsamenduan eta Txillardegiren bizitza osoko ondorengo eta beste idatzietan eta beste gaietan ere ikaragarrizko eragina daukala. Txillardegik daukan hizkuntzaren ulerkerak, hizkuntzaren filosofiak. Eta eragin hori beste gaietan ere, azpitik, tartetik, somatzen den adina, esango nuke garrantzi berezia daukala gai honek, ze Txillardegiren pentsamenduaren, beste gai guzti horietako pentsamenduaren oinarrian, sakonean, hizkuntzaren filosofia jakin bat dago. Eta horren garapenak, eta horrek emango dio forma beste sartuko den burruka, eztabaida eta gai guzti horietan ere neurri handi batean garatuko duen pentsamentuari. Eta zentzu hortan, Loreak irakurri duen aipua oso egokia iruditzen zait, eta Miren Rubiok idatzitako biografiak daukan hitzaurrean Josek idatzitako aipu hori, eta berriz aipatuko dut. Zer da egiten dena belaunaldi batek naziotasunari buruz euskararen aldeko hautua egiten duenean, arrazaren alde egin zuen beste belaunaldi baten aurka, ideien sistema guztia aldatzen da. Balioen sistema guztia. Eta nik uste dut benetan Josegor motz eta borobile esan du, nik orain pixka bat zertzelada batzuekin garatuko dudana, nik uste dut belaunaldi honek benetan aurrekoarekin alderatuta, eta ondoren etorriko diren beste batzuekin alderatuta, balio sistema desberdin bat planteatzen duela. Balio sistema berri bat eta mundu ikuskera berri bat. Eta ezinbestekoa iruditzen zait hori identifikatzea eta hori ulertzea, edo naiz eta gero partekatu ala ez, baina hori ulertzea Txillardegiren lana eta Loreak aipatu duen 56ko belaunaldiaren pentsamentua ulertu nahi baldin bada. Eta ulertu diot, ze belaunaldi hau eta Txillardegi berak ere askotan esana da ez ulertuak direla. Txillardegik idatzietan aipatzen du askotan gaizki interpretatuak direla, beraien hitzak, beraien zenbait ekintza, ez zituztela ondo interpretatzen. Eta esango nuke bat nator, eta iruditzen zait Txillardegik eta ireki zuten abertzaletasun berri hori baino aurreagoko abertzaletasun tradizionala deituko dugunak, eta Txillardegi eta ondoren etorriko zen abertzaletasun iraultzailea edo deitzen dena, ez etaren 5. biltzarretik aurrera eta bar, uste dut bi abertzaletasun horien tartean beste abertzaletasun bat egontzela, hauena, abertzaletasun erreboltatua deitzen dionik, pixka bat, Camusen gizaki erreboltatuaren arira, eta behaiek ere erreferentzia hori askotan erabiltzen dutelako.
Eta uste dut benetan, tarteko abertzaletasun hori ulertu nahi bada, hauentzat hizkuntzak eduki zuen ezinbesteko garrantzia ondo identifikatu behar dela, ez? Eta hori identifikatzen ez den bitartean, bai batzuek eta besteren arteko urteak eta urteak irauntzuen talkak, ezin ulertuak, desadostasunak eta aurrekoekin ere izandakoak, eske oso aterabide zaila zituzten, ze benetan diskurso diferentetatik ari ziren hitz egiten, perspektiba diferentetatik, ikuspuntu diferentetatik, gizatasunaren ulerkera diferenteak zituzten, hizkuntzaren ulerkera diferenteak, historiaren ulerkera diferenteak, ezagutzaren teoria edo epistemologia diferentetatik ari ziren hitz egiten, etika diferentetatik, eta orduan oso nekeza da hor benetan elkar ulertzea, ez? Eta horregatik uste dut dela importantea. Txillardegik bere abertzaletasunaren hastapenetan eta bere pentsamendu kritikoaren hastapenetan esaten du euskera egon zela, euskara. Eta, kontatzen du nola, txikitatik, 7 urteren bueltan edo horrela ja nola somatzen zuen, Loreak esan du, Txillardegik gerora ikasi zuen euskera, bere eguneroko bizitza eta etxeko giroa eta erdaldunak ziren, naiz eta bere ama euskalduna izan, baina etxean etzen euskara ikasten, baina Txillardegik entzuten zuen bere ama inguruko beste baserritar batzukin hitz egiten, edo esnezalearekin, neskamearekin, edo senitarteko beste batzun bisitara joaten zirenean, edo oporretara Nafarroara, Igantzira, eta bar, eta orduan entzuten zuen bazekien horren existentziaz, baina bera mundu hortatik kanpo zegoen, ez? Baina hala eta guztiz ere, esaten hasi naizen moduan, 7 urtetarako edo berak aipatzen du sentitzen zuela, mundu hortako kide sentitzen zela. Kanpo zegoen, sentitzen zuen kanpo zegoela, baina aldi berean eta orduan berak esaten duenean, bere abertzaletasunaren hasieran eta pentsamendu kritiko horren hasieran euskera dagoela, zer esan nahi du horrek, ez? Ze batzutan pentsatzen dut, eta ni ikerketan egon nitzenean, euskerak edo belaunaldi hau zergatik abiatzen da puntu hortatik, ez? Eta joaten zara atzeraka, ze puntutan abiatzen da bat, edo euskera esan da zer da esan nahi dutena, ez? Edo horlako engaiamentu batean abiatzeko, ez? Benetan. Nik uste dut euskera esaten duenean, eta euskera esaten dutenean, esan nahi dutena dela debekatutako gizatasun bat. Alegia euskalduntasuna, ez? Zapaldutako, debekatutako, hiltzear eta desagertzear dagoen gizatasun bat. Mundu hontan izateko modu bat gehiago, ez? Eta orduan, belaunaldi honi buruz esan behar da, eta Txillardegiri buruz, orain Txillardegiri esango dut. Naiz eta horren beste idatzi, horren urte luzeetan, benetan bere lanean sekulako koherentzia somatzen da. Gai guzti horiek landu arren. Urteen poderioz badaude aldaketak eta egokitzen dijoa, eta garaian garaiko autoreak eta garaian garaiko pentsamendurako tresnak erabiltzen ditu, baina kriston koherentzia dago bere pentsamenduan. Eta orduan esaten duzu, hostia, hau nola da posible? Intelektualki janzten urte askoren poderioz joan baldin badira, ez? Beraiek esana da, eta orain bai belaunaldi hori eta Txillardegi sartzen dut, intelektualki heldutasuna edo jakintza hori eta intelektualki jazte hori urteen poderioz etorriko den arren, benetan hastapenean ja sekulako heldutasun morala zeukatela. Egoeraren ezin jasantasuna eta injustiziaren aurreko jeikiera bat eta askatasunaren aldeko hautu moral bat. Orduan, nik uste du benetan Txillardegiren pentsamenduaren hastapena
autu moral bat dela, heldutasun moral bat. Eta intelektuala eta garatuko duen pentsamendua eta erabiliko dituen autoreak eta aurrera atzera ondoren etorriko da, baino bere lanari koherentzia hori ematen diona, nik uste dut dela hastapenetatik bukaerara arte mantenduko duen askatasuna eta justiziaren aldeko bizi jarrera bat, ez? Eta bizi jarrera hori diot, askotan gehi luzatzen ari banaiz, moztu, bueno, gai naiz konturatzen luzatzen ari naizela, ezta? Bueno. Bizi jarrera diot, eta askotan aipatzen da Txillardegi, Euskal Herrira existentzialismoa ekarri zuen persona hori bezala, ez? Eta lehen eleberri existentzialista, Leturiaren egunkari ezkutua, eta barret. Eta existentzialismoa bera ere, jakingo duzuen moduan, filosofia sistema itxi bat ez da inundik inora ere. Eta filosofia existentzialista zeozer baldin bada, krisiko pentsamendua da, krisiko filosofia bat esango genuke. Eta denaren gainetik jarrera bat, ez? Krisiko jarrera bat. Eta krisiko jarrera horrek ze esan nahi du, berpentsatu behar duzula ia guztia, eta deseraiki behar duzula ia guztia. Eta zentzu horretan nion lehen, hauek aurreko belaunaldiarekin konparatuta, berpentsatu eta berplanteatu behar izan zutela zer da gizakia, zer da historia, zer da mundua, zer da morala, zer da egia. Eta orduan, hor dago sekulako emankortasuna, ez? Eta garaira egokitzeko biderik emankorrena eta laburrena esango nukenik. Momentuko egoerak ematen zituen tresnekin eta errealitatearekin lotuta, eta lehen Loreak esan duen bezala, kokatuta, sustraituta, hortik abiatu eta hortik eraikiko dutelako pentsamendu berri hori. Pentsamendu berri hortan, nik aipatuko nituzke 4 ideia gako, iruditzen zaidanak bai Txillardegiren pentsamenduan eta abertzaletasun moderno hortan aldaketaren gako ideia oso esanguratsuak izan zirenak, eta bat esango nuke existentzia dela, esan dugu existentzialista zela, eta bar. Existentzia esaten dudanean ze esan nahi dut? Esan nahi dut gizakiaren ulerkera historiko bat, historikotasuna, bilakaera aldaketa, existentzia. Garaira egokitu behar hori. Beste bada gizaki kokatua, gizatasun kokatua, universalista eta hoien parez pare, sustraitutako gizatasun bat, eta sustraitutako gizatasun batek eskatzen du hizkuntzara eta lekura eta lekuko auzi eta beharretara egokitutakoa. Ondoren, eta existentzialista oro bezala, hautatu beharra. Eta Txillardegik bere liburu hortan ere zehatzen zuen, ez? Hautatzera bultzatzen zuen irakurle oro, ez? Eta kondenatuta gaudela, alegia hautaketa horri ezin dugula ekidin. Hautatzen ez dugunean ere, hautatzen ari garelako. Orduan, hautu horrek berak sortzen duen gogoetatu beharra, hausnarketa egin beharra eta pentsamendu kritiko baten beharrezkotasuna, azken finean eguneroko bizitza hautu eta ekintzetan gauzatzen delako. Eta azkena esango nuke askatasuna eta konpromisoaren pentsamendua eta gakoan, oinarrian bi ideia horiek dituen abertzaletasun berri bat, ezta? Bueno, ze esan nahi nuen orain arte esandako honekin. Aipatu dut, nire ustez Txillardegik eta bere belaunaldiak abertzaletasun berri bat irekitzen diotela tartea, aurrekoarekin konparatuta, eta
Laister, Belaxe ondoren etorriko denarekin konparatuta diferentea dena. Eta aipatu dut dituztela gizakia, mundua, historia, garren ulerkera diferente batzuk. Nik esango nuke Txillardegita benetan hizkuntzaren filosofian daudela, hizkuntzaren alegia, tradizio alemanetik etorriko den hizkuntzaren filosofiaren ulerkera batean, ez? Eta besteak izatearen filosofian daudela, izatearen filosofiatik ari direla behaien pentsamendua garatzen, ez? Eta hizkuntzaren filosofia jakin honek zer dakar? Belaunaldi honen pentsamenduak zer dakar? Dakar hain justu ere, ordura arteko tradizio mendebaldarreko dikotomia ikutu ezinak bertan bera lagatzea. Eta dikotomia horiek guztiok ezagutzen ditugunak dira, ez? Esentzia, existentzia, puntatu ditu natura, kultura, gorputza, arima, objektua, subjetua, objektiboa, subjetiboa, publikoa, pribatua, universala, partikularra, banakoa, kolektiboa, bata, plurala, dikotomia guzti horiek benetan urtu egiten dira eta beste planteamendu bati ekiten diote, ez? Eta ez da, nire hipotesia da, nire teoria da, esango didazu zuek ados zaudeten ala ez, aldaketa honek, benetan oinarrizko aldaketa honek, nik uste dut Euskal Herrira postmodernitatea belaunaldi honek ekarri zuela. Eta Euskal Herrira postmodernitatea ez zela 80. hamarkadan iritsi, naiz eta guk horrela ikasi dugun eta horrela kontatzen jarraitzen dugun. Postmodernitatearen lehen zantzuak, postmodernitate euskaldun bat, konparatzen baldin badugu beste herrialde batzuetakoekin ez digu kuadratuko eta orduan esango zeari da kontatzen hau. Postmodernitate euskaldun baten lehen zantzuak ne iruditzen zait belaunaldi honek eta Txillardegik neurri handi batean ekarri zutelako guztiz beste pentsamendu eskema bat. Eta hizkuntzaren ulerkera honekin pluralismoa, diversitatea, aniztasuna, progresoarekin, ideiarekin hautsi eta, guztiz, gero nahi baldin baduzue aipatuko ditugu xeago, baina progresoaren aurrean aldaketa, diferentzia, historiaren aurrean historiak, identitate unibokoen aurrean identitate pluralak, hautsiak, sintesiaren aurrean paradoxa, hausketa, bataren aurrean plurala, bestea, multiplea, partikularra, diversoa. Nik uste dut egiaren aurrean egiak. Guzti hau euskal gizartera, euskeratik eta euskaraz ekartzearen ez dakit zer esan, lorpena Txillardegi eta bere belaunaldiarena izan dela neurri handi batean eta hor beraien hizkuntzaren filosofiak sekulako garrantzia eduki duela. Eta zentzu horretan guztiz bat nator lehen aurkezpenean esan duzunean Txillardegik gure eguneroko gaur egungo bizitzan guk uste duguna baino askoz ere eragin handiagoa eduki duela eta daukala esan duzunean. Eta zeu gehiagi luzatu nahi zela, hitza pasako dut. Lehen zenbait gako botako ditu Txillardegiren alde edo. Lehena da oso bilduma interesgarria dela, dabilen pentsamendua bilduma hau. Nik uste formatua, gero hautatutako testuak oso interesgarriak dira, hiru ale hauetan. Beraz, egokia eta erabilgarria dela esan behar da, hori lehena. Gero, Txillardegiren alde, hizkuntzaren inguruko ikerkuntza modernizatu zuela,
azpimarratu behar da. Bai, estrukturalismoa sartu zuen, gero eredu matematiko bat, soziolinguistikan eta hori eskertzekoa da. Beraz, eta pentsatu behar dugu nolakoa izan zen antropologia adibidez edo kultur ikerketa bere garaian. Beraz, honetan ere aurreratua izan zen eta aipatu behar da. Gero beste gako bat, Txillardegiren aldeko beste gako bat, hizkuntza politika beharrezkoa dela. Beraz, esparru hori markatu eta bultzatu behar dela. Beraz, nik uste hori ere importantea dela. Laugarrena, euskera batuaren aldeko apustua. Hori ere, eta oraindik mantendu behar dugula. Nik uste euskera batua funtsezkoa dela eta azken boladan badakit eztabaida bat sortu dela horren gainean edo horren inguruan, ni euskera batuaren aldekoa naizela esan behar dut. Gero, beste gauza bat, diglosiari dagokion azterketa soziolinguistiko matematikoa. Honetan ere oso interesgarria da, orain aipatu duzue agian laugarren alean hor zerbait agertuko dela, edo ez dakit, baina nire ustez oso interesgarria da ikerketa hori. Gero, hemen hizkuntzaren filosofia liburu horretan estrukturalismoa agertzen zaigu. Beraz, honetaz mintzatuko naiz hemen agertzen den moduan. Garbi dago, edo zeintzuk diren Txillardegiren iturriak, hemen, Andre Martinez hizkuntzalaria, gero Ferdinand de Saussure jakina, eta urteotan, edo urteetan zehar Levi-Straussen antropologia. Eta hortik hartuko du estrukturalismoa ulertzeko modu propio bat, nire ustez interesgarria, oztoporen bat ere agertzen da eta orain aipatuko dut. Nola aurkezten du Txillardegik hemen estrukturalismoa, hizkuntzari lotutako estrukturalismoa. Bi adibide dauzkagu, Arreba Aizpa eta Belarra Artoa Garia. Orain irakurriko dut, oso azkar, eta ikusiko duzue. Orokorrean, ikuspegi strukturalista horretan, hizkuntza sistema bat da, osotasun bat, multzo bat. Eta atalez beteriko sistema bat da, non osagarriak hor dinamika batean mugitzen diren edo kokatzen diren. Eta elkarrekiko joko batean. Orain ikusiko duzuen nola. Hementxe. Zera dio Txillardegik lehenik Levi-Strauss antropologoaren eskutik. Levi-Straussek ere berdintzu azaldu du estrukturaren ezaugarri nagusia, eta orain aipamen bat. Estruktura batek sistema izakera du, osatzen duten ataletatik bakar bat edo nola aldatzen baldin bada, horren ondorioz, estrukturaren gainerako atal guztiak ere aldatu egiten dira. Honaino Levi-Straussen aipamena, eta orain Txillardegiren berbak. Ez dago beraz, hitzak bederazka hartzerik edo aztertzerik. Arreba hitzaren mugak, aizpa hitzak mugatzen ditu. Bietatik bat galtzen bada, bestearen adierazki eremua edatu egiten da. Beraz, elkarrekiko jokoan. Eta, gero, hitzak multzotan hartu eta multzotan aztertu behar dira. Multzotan sortu eta bizi baitira. Multzoko hitzek multzo horietan finkatzen baitute elkar. Hitz bakarrik ez dago, hau importantea da, hitz talde baizik ez dago. Eta gero, orain beste adibidea, Belarrarena, Artoa, Garia. Hasieran, haurrak esate baterako edo gure hizkuntza ez den bat ikasten hasi berriak garenean, landaren sail osoa bereztasunik bat ere gabe aipatzen dugu. Eman dezagun belar hitza ikasi dugula lehenik.
denari belar deritzagu, momentu hortan belar hitz bakar horrek landareen adierazki eremu osoa betetzen du. Baina, halako batean, arto hitza eman dezagun, ikasten badugu artoa ez beste landare guztiak belar geldituko dira. Horra bigarren aldia, bigarren hizkuntza oreka. Gero, ordea, beste ideia bat bereziko dugu, zergatik, artoa eta belarra diferentetzat jo genituen bezala, frutuarengatik edo nahi denarengatik, orain artoa eta garia bereziko ditugu. Beraz, pizkanaka horrela, hitzak sartzen dira eta moldatzen dira sistema horretan, multzo horretan, modu sinkronikoan. Badago dinamika txiki bat, baina beti azterketa sinkronikoa. Hemen estrukturalismoan ez da diakronikoa. Bai? Horrek ere ondorioren bat ekarriko du eta orain aipatuko du. Bueno, beraz, hizkuntza ikuspegi horretatik, estruktural horretatik, sistema da, osotasuna da, handik etniaren garrantzia adieraziko du Txillardegik, eta etnifismo mota bat. Egia da arrazakeriaren aurka, orain funtsa ez da arraza, ez da biologia izango, orain etnia, hizkuntza, hori herri baten adierazpena izango da. Bai? Eta hori bere jarrera izango da horren inguruan. Baina bide batez erlatibismoa ekarriko du. Eta ni hemen oztopo handi bat ikusten dut. Bigarren alean Nazio Auzia delako liburuan edo izenburu horrekin badago testutxo bat non bereizten dituen arrazakeria eta ikuspegi etnikoa edo etniaren garrantzia. Eta zera dio etniaren inguruan edo etniari dagokionez herritasuna, herri nortasuna kulturan datza. Gero beranduago edo geroago herriaren nazio infrastruktura hizkuntza da. Gero, herri nortasuna hizkuntzaren bitartez igarotzen da belaun batetik bestera alegia kulturazko bide batez. Zer da belaunaldi horrek alboratu duena edo baztertu duena? Ba, arrazakeriaren edo arrazaren inguruko jarrera, bai? Eta hemen ere Txillardegiren ustez arrazarekin, odolarekin, txobinismoa eta xenofobia nagusi dira. Hemen lerro batean dio txobinismo eta xenofobia nagusi gure gaitzak kanpotarrek ekarri dituzte. Hau da, arrazakeriaren jarrera. Bai? Baina, etnia ardatz edo ardatza baldin bada, hortik ondorioa Txillardegiren filosofian erlatibismoa izango da. Eta zera dio hitzez hitz, erlatibismoa kultura guztiek dituzte eskubide berberak, ez dago kultura hobeagorik edo okerragorik. Eta orain jarraian, kulturazko eta hizkuntzazko estrukturak inkontzienteak dira, eta parentesi artean Sapir, Boa, Levi-Strauss, eta funtsezko pentsabide berezia ematen diote etniari. Berriro hizkuntzaren filosofia delako alean edo liburu horretan, inkontziente hori urratz bat izango da arlo soziopolitikoan zenbait auzi mitoak direla esateko. Aukera bat izango da edo ez dakit bide bat hori esateko. Eta hemen gauza batzuk eztabaidagarriak dira. Adibidez, badago hemen
Jakin albizkariaren artikulu bat, estrukturalismoaz zenbait hitz, Txillardegik idatzitako testua, non azaltzen duen nolakoa den estrukturalismoa, Levi-Straussen eskutik berriro. Printzipioz mitoa estrukturalismo horretan edo Txillardegik ulertutako estrukturalismo mota horretan bai ala ez dikotomia batean sartzen da, mito oro. Eta hemen adibidez bi kasu aipatuko ditu, politikaren arloan, eskuina ezkerra eta bestea geroako aipatuko dut. Lehenengoa, eskuinaren ikuspegian funtsezkoa edo importanteena iragana da, ezkerraren ikuspegian edo ikuspegi ezkertiarrean ordea etorkizuna. Bai? Alakze dio Txillardegik, eskuindarrek aspaldiko denboretan ikusi uste dute gizadiaren soluzioa, haiek garai ederrak, ezkertarrek aldiz etorkizunean. Oposizio nagusia hau da beraz, iragana etorkizuna. Beraz, egitura edo estruktura mitikoa ikusi zuen hor. Bai? Eta jarraian beste adibide bat daukagu, fasisten ustez komunistak dira gaitz guztien errudunak. Eta komunisten ustez fasismoa da gaitz bakarra. Indarraren bidez egia, kakotz artean, legetzea beti izan da muturren zirikaldia, ukaera osoa nahi izateko beste mundu bat sinistu behar baita. Ni ustez, gehiegi simplifikatzea da politika. Eta gainera, arlo berean fasismoa eta komunismoa jartzea, akatz historiko eta soziala da. Hori ere esan behar dut. Beraz, bukaeran, hemen mitoa, ustez, simplegia da. Naiz eta inkontzientea eta antikomunismo mota bat ikusten da lerro artean. Eta azken ideia, hau bukatzeko, hemendik hizkuntzaren filosofia, hizkuntza eta pentsakera liburutik hartutako hitzaurrea daukagu. Hemen izengoiti batekin idatzi zuen Txillardegik, Lagesoro edo Larresoro izengoitia izan zen, eta hemen garbiago Levi-Strauss azaltzen duenean, garbi atera zuen ondorio bat edo ekarpen bat. Kondairaren azalpen logiko bakarrik ez dago. Azalpen bakar eta objektiboaren teoria mito hutsa da, berriro mitoaren garrantzia, arlo sozialean, kasu honetan historian, kondairan. Bai? Eta bere jarrera, garbi dago gero bi lerrotan, edo bi esalditan, ez dago hitz batez kondairaren azalpen objektiborik. Marxisten kondaira materialismoa ez da zientifikoa, mitoa baizik. Nire ustez, gehiegi da esatea ez dagoela historia objektiborik. Gainera, ni honetan erlatibismoaren aurka jotzen eta joko dut. Mesede gutxi egiten die horrek herri zapalduei eta klase desjabetuari. Beraz, akatsa handia da. Eta euskaldunek beldur diote unibertsaltasunari. Hori akatsa handia da. Badakit, hau ez dagoela modan, baina esan behar dut. Hemen adibidez, ez dago historia objektiborik. Naziek ez zuten Gernika bombardatu, errebesionismo borroka batean sartuko gara esanez bai ala ez, edo mitoa izan dela, edo armada gorri sovietarrak ez zuen Berlin hartu, hau ez da objektiboa, ez dago historia bat horren inguruan, edo errebesionismoan sartuko gara, negazionismoan, eta eskuinaren jokoan sartuko gara. Beraz, oso arriskutsua da, erlatibismoa modan dago, aniztasuna, diversitatea,
Baina gauza bat da antropologia, beste gauza bat da politika. Eta politika etnizatzen edo antropologizatzen denean, nire ustez, arrisku batean sartzen gara. Antropologian dena interesgarria da, politikan ordea dena ez da interesgarria. Eta antropologia ez da politika. Beraz, kontu handiz eta historian, historia ekonomikoan, historia politikoan, ere, zientifikotasuna beste modu batez aztertu behar da hor. Badago eredu bat, metodologia bat, gauza batzuk zalantzazkoak izango dira, ez baian geratuko dira, eta ikerketa gehiago edo ikerkuntza sartu behar da hor, edo egin behar da, baina gauza bat da hori eta beste gauza bat da erlatibismoa, arlo guztietan edo non. Eta nire ustez hori akatz handia da, eta badakit modaren aurka jotzen dudala eta alferrikakoa dela, baina esan behar. Bueno, hau da. Bueno, nire txanda, nekatuta egongo zarete, baina bueno. Gauza batzu igual errepikatuko ditut oso labur, baina bueno, saiatuko naiz sintetikoa izaten. Komentatu hasteko niretzat ere aukera polita izan dela hitzaurre hau idatzi beharra, Txillardegiren testu batzuk berriz irakurtzeko eta beste batzu zerotik irakurtzeko, ze nik ere nituen ezagutzen, así que asko ikasi dut edo berri ikasi dut eta bueno, eskertzekoa da. Hasiko naiz komentatzen, segurazki ez genukela Txillardegi bapatean ezagorrituko filosofo bezala. Baina bai egia da, eta esan dakoaren aritik garbi dagoela uste dut, bere obra orokorrean eta bere hizkuntzaren inguruko obran filosofia asko dagoela. Hitz batean, hizkuntza ulertzeko modu bat dago. Eta gainera ez da ahaztu behar, filosofia hitza edo jarduera ez dela ere monolitikoa, ez da esklusiboa inorena, aztergaia bere hizkuntza ere ez da aztergai itxi bat irekia da, orduan kontestu horretan errez eta ondo hitz egin daiteke Txillardegiren hizkuntzaren filosofiaz. Hori bai, eta gaurko egunarekin lotuta, korrikarren egunarekin lotuta, azpimarratzekoa da ere berak beti eduki duela euskal errealitatea buruan eta euskal errealitatearen etorkizuna buruan. Bueno, hau esan da, hitzaurrean idatzitako aurkeztuko dizuet, 3 zutabetan banatuta, nola bete esan da. Hizkuntzaren ideia bat dauka, Txillardegik, baina gizakiaren irudi bat ere bai. Alegia lehenengo zutabe antropologikoagoa izango litzateke, gizakia ulertzeko modua. Ez dauka berak elaboratuta antropologia filosofiko bat, baina bai badaukala bat abia puntu bezala. Eta hori da, orain azalduko dudana. Eta bere hitzak erabiliz, esango dut, bera aipatuz, benetako gizakiak lur sustraiak eta aberri loturak ditu. Abia puntu bezala hauxe esango nuke. Lur sustraiak eta aberri loturak ditu. Modu batean egiten dio kritika gizakiaren irudi razionalegi bati, nola baita esan da. Berak aro berriarekin lotzen duena, eta hortik aterata hitz egiten du kolore bakarra dela, monodirekzionala dela, mito asko, gezur asko, baikorkeria gehiegi etorri dela horrelako irudi hiperrazional batetik, eta berak aldarrikatzen du gizakiaren izaera historikoa, naturala, soziala eta bar, eta metafora batekin, esplikatzen du nire ustez egoki, gizakia errorik gabe landarea bezalaxe ihartu egiten da. Así hori bada dimentsio bat ahaztu ezin dena. Aipatu da existentzialismoa lehen, eta hori ere aipatu beharko genuke hemen ere bai. Esentzia kontutan sartu horretik begiratu gizakiaren errealitatea eta existentzia konkretuari. Eta hortik pentsatu behar dugu gizakia. Baita ere euskaldunen inguruan. Irakurritakoan aipatu dut, nola esaten duen berak, benetako gizakiak lur sustraiak eta aberri loturak dituen. Horri helduko diot orain, ze hor bai ikusten dela berriro nola berak azpimarratzen duen gizakiaren dimentsio soziala, eta nola kontutan hartzen duen oso gizakia ez dela irla bat, bizik eta beste batzuekin bizi da eta beste batzuekin batera osatzen du bere nortasuna. Eta alde horretatik galdetzen du herri nortasunaz. Orokorrean jakina, baina berak Euskal Herrian fokalizatzen du. Nola hitz egin dezakegu Euskal Herri nortasun batez, zerk ezagutarazten du gure herria, beste modu baten galdetuta zer da identitate kolektiboa, eta abar, eta abar. Eta hor mila buelta eman eta gero, iristen da hizkuntzara.
eta aipatu da Alemaniako filosofia, aipatu beharko genuke Humboldt, aipatzen duelako askotan, eta horren aritik esplizituki esaten du nola euskerak egin du Euskal Herria, euskerak bizi du Euskal Herria, eta ja modu metaforikoago batean, hizkuntza da herri baten arima. Hizkuntzak ezaugarritzen du talde bat talde bezala. Herritasuna, naziotasuna hizkuntzarekin lotzen du. Eta hor bai egiten duela kortea aurreko ikuskerarekin, arrazarekin lotuago dagoenarekin. Sabino Arana gogoratu dezakegu edo haren aritik esandako hainbat gauza, ez? Eta esplizitoki esaten du gaur ez dago euskal arraza bat, baina ez da hori bakarrik, baizik eta arraza ez da importantea berarentzat, ez duelako batasun kontzientziarik ematen, ez du nazio kontzientziarik ematen. Eta orain etortzen da euskal realitatera eta ikusten du arazo handi bat. Eta aukeratu beharra. Eta Txillardegi ez da politikoki zuzena. Nik uste oso modu bortitzean askotan, idazten duela, pentsatzen duena, nola bete zintzo jokatu nahian. Eta aldo horretatik, ez dakit erdibidekorik gabe, esaten du. Hitzaz-hitz, euskalduna, euskaldun. Zein da euskalduna? Euskaraz dakiena eta euskaraz hitz egiten duena. Provokatzailea da, edo horrela da. Irakurtzen dut, euskaraz ez jakiteak harresi batera egitzen du. Hizkuntzaren muga egiazko muga bat da. Honekin ez du bere ideologia adierazten, baizik eta errealitate bat islatzen du hitzetan. Eta hori ere kontutan hartu beharko da modu batean edo bestean. Eta horren, hautaketa gogor baten aurrean ikusten du Euskal Herria osotasunean. Irakurtzen dut berriro, Euskal Herri euskaldunari euts eta atxik, ala Euskal Herri euskalduna hil eta ehortz. Ez dago auturik, bero oso radikala sentidu horretan, A edo B. Laburtuta zer esan daiteke? Euskerarik gabeko Euskal Herria beste zerbait izango litzatekeela. Hori da, abia puntu nolabete antropologikoa edo lehenengo zutabean esan beharrekoa. Hizkuntzari garrantzi handia ematen dio, eta bigarren zutabean horri helduko diot. Berak ikusten du beharrezkoa hizkuntza zer den aztertzea. Hain garrantzitsua baldin bada antropologikoki, aztertu dezagun zer den hizkuntza. Eta hor jotzen du estrukturalismora, esan den bezala, nagusiki. Eta esaten du, estrukturalismoa modan dago, gaurko ideia mugimendu nagusia da, eta abar. Baina berak ez du teoria hori defendatu nahi defendatzeagatik. Arma hitza agertu da ere momentu batean, teoria azaltzerakoan, tresna ere bai, bitarteko ere erabili daiteke, berak teoriak eta estrukturalismoak kasu honetan erabili egiten du arazo bati aurre egiteko. Eta berak nahi du ulertu nola eta zertan etortzen diren bat, herria, edo nazioa eta hizkuntza. Eta hori da berarik eskatzen diona. Eta estrukturalismoaren aritik zer ikusten du, gauza importante bat bezala. Hizkuntza ez dela eranskin hutsa. Ez gizakiarentzako, banakoarentzako, eta ez giza taldearentzako. Eta hor erabiltzen dituen hitzak adibidez dira, nazio jitea edo herri kontzientzia. Hizkuntzak talde bati ekartzen dio nazio jitea, karakterea, edo herri kontzientzia. Eta horregatik guztiagatik ez da posible hizkuntzaren beritza da azterketa atomista bat. Ezin dugu hizkuntza isolatu, herritik apartatu eta hor bere hortan bere osotasunean aztertu. Osotasun horretan sartzen da dena. Politika ere sartuko dan bezala, edo historia edo kultura sartuko dan bezala. Eta horren iristen da pentsamendua eta hizkuntzaren arteko lotura hori ikustera. Eta hemen jokatzen du gizakiaren kasuarekin bezala. Gizakia ez da intelekia bat, hemen etorrin bizi da, eta hizkuntzarekin ere berdin pasatzen da. Eta esplizitoki esaten du hizkuntza, guk hitz egiten dugun hizkuntza normala esango dugu, ez dela aldez aurreko hiztegi bakar eta logiko baten itzulpen hutsa. Eta kritika egiten dio, modan egon izan diren hizkuntzaren ikuskerei, eta berak erabiltzen dituen hitzak dira, batzuk uste duten hizkuntza zela hitz zaku bat, saskin aski bat, hitz lerrokada bat, hizkuntza askoz gehiago da. Eta herri batekin lotuta dagoenean, edo hizkuntza hori hitz egiten dutenekin lotuta dagoen momentutik, hitz egiten du mundu ikuskeraz, kosmo txiki batez, eta modu zabalean struktura batez. Pentsamenduarekin lotuta, horregatik esaten du berak, hizkuntza ez dela bakarrik pentsamenduaren soinekoa, baizik eta pentsamenduaren ezurra. Alegia, hizkuntzak ahalbidetzen du pentsatzea. Gero horrek ekarriko ditu arazo asko, jakina. Baina hori abia puntu bezala hartu beharko litzateke.
Eta egiten du konparazioa olerkiarekin adibidez. Hizkuntza olerkiarekin konparatu behar da gehiago, zientziarekin baino. Eta hor sartzen da aztertzera, ze punturaino pentsamendu oro den jarduera simboliko bat. Eta guk simboloen bitartez pentsatzen dugu, eta simboloiek hitzak dira. Eta hor aipatu daitezke, Kasirer eta horrelako autoreak berak ere ondo ezagutzen dituenak. Eta horrela iristen da erlatibismo linguistikora. Eta atos jarriko beran. Erlatibismo linguistikora. Azken finean, erlatibismo linguistikoa bada ere estrukturalismoaren variante bat edo garapen bat, ez nola baita esan da. Baina horrekoarekin lotuta, galdera. Hain lotuta baldin badago pentsamendu hizkuntzarekin zer pasatzen da hizkuntza ezberdinak hitz egiten direnean. Pentsamendu ezberdinak daude. Claro, hizkuntza ez da eranskina, mundu ikuskera bat da, kosmo itxi bat da. Tajuketa, berak erabiltzen duen, tajuketa ezberdinak bideratzen ditu hizkuntzak. Orduan, galdera hor dago. Hain zuzen ez delako hizkuntza ideal baten kopia hutsa planteatzen du berak honakoa. Izena jartzea, izana ematea da. Izena jartzea, izana ematea da. Eta esplizituago esaten du, hizkuntzak ez du bataiorik egiten. Bataiakizunik ez baitago. Orduan, errealitate guk izendatzen dugun errealitatea, gauza batzuetan errazago ikusiko da jakina, baina ez dago hor, guk ere nolabait hizkuntzarekin moldatu egiten dugu. Hor, aipatu daitezke bere garaiko edo justu ondorengo pentsalariak, hermenutikarekin lotuta, Gadamer eta konpainia. Nik hausnarketa txiki bat egingo nuke honen inguruan. Alde batetik egia da, zaila dela erlatibismo linguistikoaren bertsio gogorra onartzea. Baina ez dut uste ere erresa denik erlatibismo linguistikoaren bertsio neurtua ukatzea. Ze gutxi edo asko eta normaltasun batean denok daukagu esperientzia hori. Hitz batek esan nahi diferentea du, segunetan nun esaten den. Eta oker ez banago hori da eguneroko zerbait. Eta nik uste horri heldu beharko geniokela Txillardegi ere ulertzeko. Hala ere, Txillardegiren helburua ez da teoria bat osatzea. Bezik eta arazo bate aurre egitea. Eta ja pasatzen ez hirugarren zutabera politikarekin lotuago dagoena. Ze bere kezka ez da inbeste iragana, bezik eta etorkizuna. Eta alde horretatik beharrezko ikusten du azpimarratzea hizkuntzaren berezko izaera politikoa. Eta gogora ekartzen du nola Sosirek definitzen zuen hizkuntza instituzio sozial bat bezala, soziala, politikoa bezala, eta gogoratzen du Krudwig ere bai, nola ematen dion balorea hizkuntzaren dimentsio politikoari, berez horrela delako. Eta ikuspuntu horretatik harritu egiten da, hainbat hizkuntzaleri ikusita nola ibiltzen diren, bere hitzak dira, xuxen, teknikazko kontuetan, baina gero ez diren muturreraino iristen. Eta ez dut esaten kakoa erresuma da. Erresuma ulertu behar dugu, estatua. Eta ez dira horretara iristen, arrazoi bategatik, nagusiki txobinismoa. Orduan, linguistikoki oso ondo esaten dute ze punturaino hizkuntzak kohesionatzen duen herria eta ematen duen nortasun herri bati, baina txobinismoak eraginda ez dira iristen esatera kakoa erresuma da. Hori da berak esaten duen. Eta hori begibistako zerbait bezala ikusten du, ikusita nola estatu denek, gobernu denek oso kontutan duten hizkuntzaren politika. Oharkabean edo esplizitoki. Baina denek daukate hizkuntza politika bat eta neurri handi batean da modu kontziente batean edo ezein bestean badakitelako hizkuntzak kohesionatu egiten duela. Eta alde horretatik aldarrikatzen du berak hizkuntza politika berri bat. Hizkuntza politika berri hori, euskararekin lotuta, hizkuntza politika berri hori proposatzerakoan edo bereizketa bat egin beharra ikusten du. Abertzaletasuna eta naziotasunaren artean. Gero lotuko ditu, baina kontzeptualki behintzat hasieran bereiztu egin behar dira. Naziotasuna, herritasuna bezala, dago edo da kontzeptu kulturalago bat. Abertzaletasuna, estatuarekin, proiektu politiko batekin lotutakoa beste zerbait izango litzateke. Eta berak ezaugarritzen ditu bi horiek kontzeptu batekin. Naziotasuna izanaren mailakoa da, abertzaletasuna berriz nahiaren mailakoa, borondate kontu bat. Eta horregatik da posible euskalduna izatea, baina abertzalez izatea, edo abertzale izatea euskaldun izango. Eta hori ikusten da adibidez, hizkuntza trukean edo euskera adibidez galtzen denean belaunaldi batetik bestera.
zer pasatzen da hor? Berak esaten du, naziotasun berri bat sortzen dela. Gero, itzuliko da edo ez abertzaletasun berri batean, baina oinarria beti naziotasun horretan dago, izanaren mailan, ez borondateen mailan. Eta horregatik, aipatzen du, kontua ez dela erresuma, esaten du berak, sortzea, bezik edo estatua, bezik eta erresuma edo estatu hori euskal kulturaren zerbitzuko jartzea. Hor dago beti muina, nola bete esan da. Eta hizkuntza politikaren inguruko kontu honekin bukatzeko bi aipamen labur ikusiz nola berak kritikatzen dituen ezkertiar batzu eta euskozale batzu. Berak sasi ezkertiarrak deitzen ditu batzuk eta besteak euskozaleak, zetakin, euskozaleak. Aman komunean kritika berdina da. Horientzat, edo horietako batzuentzat, hizkuntza bigarren mailako kontu bat da. Eta ezkertiarri buruz, sasi ezkertiarri buruz, esaten du, nola horiek askotan pentsatzen duten hizkuntza gatazkak eta hizkuntzen gora berak asmatutako sasi problemak direla. Kapitalismoak eta sortutakoak eta bar, eta horrek despistatu baino ez duela egiten. Eta horren aurrean, Txillardegik esaten du klase sozialak jakina daudela, baina horren aurretik badago beste zerbait. Herrikidetasuna aurretikoa da. Eta modu oso grafiko baten definitzen du bere posizioa, hizkuntza ez da erraztatu beharreko superestruktura bat. Edo estruktura, edo infraestruktura. Orain ez nahi zor sartuko, baina superestruktura ez. Euskozalei buruz, beste modu batean, baina antzekoa. Bada jendea pentsatzen duena euskal tasuna edo euskal nortasuna ez dagoela hizkuntzaren menpe. Hizkuntza galduta ere, hor geldituko dela auzolana, hor geldituko dela folklorea eta bar, hain justu berak bigarren mailakoak bezala kontsideratuko dituenak. Eta horren barruan adibidez kritikatzen du horixe. Horixe miresten du edo aipatzen du bere ekarpena literaturari eta bar, baina kritikatu egiten du folklorismo horrengatik, hain zuzen ere. Eta baita ere politika kontuak ere guztiz alde batera utzi dituelako. Galdetzen du oso modu esplizituan, nola da posible guk horixe hartzea euskal intelektual bezala, politika kontu guztiak alde batera utzi nahi izan dituenean. Guere goeran ez da hori oso onargarria. Berak hitz egiten du indiokeriaz. Folklorismo mitologiko horretan gelditu nahi izatea dela indiokeria. Eta esplizituak izaten du, gure aurrekoen indiokeria kondenatu behar da. Bueno, hau esek izango lirateke 3 zutabeak. Eta ja, nirea bukatzeko, hiru aipamen txiki bakarrik, gaurko egunarekin lotuta ere uste dut bat, lehenengoa, eta aipatu daia, Euskal Herriarekiko Txillardegiren konpromisoa pertsonala eta intelektuala nabarmena da, eta hori uste dut azpimarratu beharreko zerbait dela, nahiz eta igual denetan ados ez egon. Azpimarratuko nuke ere baita bere intelektual izaera, ze berak aipatzen ditu etengabe existentzialismo, estrukturalismo edo marxismoa, oso presente dauzka, baina ez da horietako inoren menpeko edo gurtzaile, eta nola bete hori da posible badakielako bakarrik pentsatzen. Eta nik uste hori badela intelektual baten ezaugarri importante bat. Eta aipatuko dudan azkenoko gauzatxoa da, hitzaurreari nik jarritako izenburua da. Hasieran hitzaurre idatzi nuen izenburu gabe eta gero eskatu zidaten izenburua jartzeko eta azkenean Txillardegiren ez ditatxo bat hartu eta moldatu egin nuen. Txillardegi euskara biziaren pentsalaria. Eta hau dago oinarrituta eta aterata liburu honetan agertzen ez den testu batetan. Ze berak 1956an aipatu da belaunaldiarena, urte hartan Arantzasun egin zen euskaltzaindia bultzatuta Euskara Batuaren inguruko lehenengo bilera importantea, lehenengo izan zen, baina lehenengoetako abintzat bai. Txillardegi soldauzka egiten zegoen, okerrez banago Galizian, eta etzin izan zuen bilerara joan, baina karta bat idatzi zuen, eta kartaren izena da karta idigia, eta bertan idazten duen gauzen artean, bada esalditxo bat, gutxi gora bera izenburu hortik aterata dago, nire ustez nahi konto laburtzen duena bere proiektu guztia. Eta hori irakurriz bukatuko dut. Euskara garbia etzaigu ajolik bizia baizik. Eta hori da dena. Eskerrik asko. Zuen artean zerbait balin balego edo aurretik txanda bat ireki.
norbaitek zerbait nahiko balu, bestela zuen artean, elkarrezketa tarte bat dira. Kristinak bai, beraz, Kristina, bota. Eskerrik asko egin duzuen azalpenagatik. Galdera badako niretzat. Oso ondo bukatu duzue belaunaldi hori euskara hizkuntzaren modernizazio prozesuan. Eta balioetan suposatu zuen gara da. Eta hor, balioetan izan patu estetika. Galdetu nahi nizuen, baldin bakizue, harremanik egizuen jarrai antzerkiarekin. Salvador Barmendian, Saizar Victoria, euskera zuten ardatz, horiek izan zen moderno, existenzialismo itzuli, en fin. Izan batzu harremanik Txillardegik antzerki talde, porque antzerki talde horrek ere gauza behaintzun apurtu tradizio kostumbrista, horiekin antzerki zaharrean egiten ziren antzerki San Tomas eguneko, Camus itzuli, Salvador Garmendia beak sortutako obra hitzel bat antzestu, azpikia, zuten lagun, jendeak itzan konturatu euskera zaizienik, hori Saizar Victoria kontatzen dut. Esan dira, harremanik bai, gero ez. Nik Gelitu dadin, entzuten da. Nik uste dut, Kristina, egia esan da oso inziso hona egin duzula. Eta egia da ez dugu aipatu, baino beharrezkoa da aipatzea, aipatu dugunean belaunaldi hori eta bar. 56ko belaunaldiaren bueltan esan behar da, ez dago guztiz adostasun bat. Horre aldaketa giro bat egon da, eta 60. hamarkadan bueltan, pixkat lehenago edo ondorenago. Eta, autoretik autorera aldatu egiten da data bati edo beste bati ematen zaion garrantzia, ezta? Gu 56ko belaunaldia edo aipatzen dugu, hasteko Txillardegik bere burua ere hortako kide hartzen zuelako. Eta 56ko belaunaldia esaten denean, ez da 56 urtea bakarri, baizik eta urte horren bueltan egon ziren beste gertaera batzuekin lotuta, ez? Eta belaunaldi honek, izen hori edo hartzen duelako. Baina egia da urte horietan, mugimenduz betetako urte horietan, eta uste dut gainera mugimendu hitza oso ondo jarrita dagoela belaunaldi honentzat. Ze beraiek ere hastapen horietan eta abertzaletasun berri horren hasieretan mugimendu hitza azpimarratzen zuten behin eta berriz. Pluralismo horren alde, bazekitelako jende diferentea zegoela, baina, helburu batzuk behintzat konpartitzen zituztela. Eta batzuk antzerkitik edo poesiatik, literaturatik, politikatik edo... Baina bazegoela aldaketa nahi batez, eta euskera bizi berritu eta euskal kultura bizi berritzeko. Txillardegi egia esan da, kultur munduan eta presente egongo da, baina gero oso goiz alde egin behar du Euskal Herritik, eta apenas hartuko duen parte zuzenean ondoren egongo diren kultur gertakarietan, eta hola. Baina nik uste dut urte haietako benetan gauza azpimarragarri eta eder bat, naiz eta behaien arteko desadostasun eta liskarrak ezkutatzea ez den zilegi, nik uste dut nahasketa hori dela. Eta antzerkiak kriston indarra eduki zuen, eta autore horien itzulpenak, eta esan behar nuen beste zerbait eta aztu egin zait. Antzerkia, zer esan behar nuen. Jarraitaldea besti indotik jotzen, besti etorre egiten zen, jarraitaldearekin, propio egiten zizkion obrak, igual horre, abesti eta Txillardegik elkarrekin gutun asko trukatzen zuten, eztabaidatzeko sarri, ez esaten zuten, baina nik uste jarraitaldearen erreferentzia kasu honetan abestizkera. Okerra ez banago,
urte horietan bai. Bai, eta bera ere etorri nintzen zen, da, bilera egiten zituzten, bai, hori bai. Bai, ez Txillardegik antzerki testurik eta ez du inoiz idatzi. Akaso Aresti eta Guzun horietan, Baina bai, estetika aipatu duzunez, bai aipatu nahi nuela, Txillardegi baditu idatzi batzu gainera. Eta, dira adibidez oso musika zalea morratua ez. Eta estetikaren bueltan ere baditu idatzi batzuk, eta hor ere lotzen du ezkerra eta eskuinarekin bezala, eta berak adibidez esaten zuen, aipatzen zuen, Oteiza bat aipatzen zuen, eta esaten zuen, begira, nik ere ez dut ulertzen. Baina garai berriekin estetika berriak etortzen dira, eta horietara irekita egotearen garrantzia, eta garai berriak nahi baldin badira, garai berriak eta gogoaren filosofia berri bat, epistemologia berri bat, eta alperri gabiltza errealitatea xehetasunez irudikatzen duten, errealitatea xehetasunez alegia iruditeri simboliko, iruditeri errealista batean, katigatuta alperri gabiltza garai berrietara egokitu nahi baldin badugu estetikoki ere. Eta horren inguruko idatziak ere baditu. Bai. Existenzialismo esaten badugu hitz niretzat nahiko ezerosoa. Orokorrean daukagu Heideggerren existenzialismoa eta bukatu zen nazismoa. Eta gero daukagu Sartreren existenzialismoa eta bukatu zen maoismoa edo horrelako zen. Baina hori galdera izan ditzake Txillardegen existenzialismoa non kokatzen den. Ematen du existenzialismo da hitz erraz harrapatu ezina edo horrelako zer. Bia bukatu ziren beste leku batean. Beste orokorrean atera dira posmodernitatea, humanismoa, posmodernismoa. Ematen du ere bai, hemen nahiko eztabaida komplexua ere bai, no? Gaur egun gauden egoeran ematen du humanismoa gaindituta dago, eta non kokatzen da humanismoa gaur egun eztabaida, no? Eta Txillardegen jarrera nola izan pentsatu orokorrean, humanismoa duzun bere lekuan, 1908 eta gero, ja gaude ez dakit oso erraz, no? Baina ziur ez humanismoaren eztabaida. Gero, beste historia da, rabasa ezberdinak, ja puntua, galderak edo bat, nahi duzu, autor bat, edo korrente bat zait, Frantzian eta Alemanian oso garrantzitsua zen bigarren eta psikoanalizia. Freud, Lacan, eta ezin dugu gaur kulturari buruz, gaur eta bigarren mendean hitz egin psikoanalizia plantatu gabe eta gaur ez da bertu. Ez dakit zer badago, hizkuntza eta pentsaera Lacani buruzko atal bat. Bai, nik ez dakit. Txillardegik aipatzen da. Beste, eta bukatzeko, beste, ni honaiz zain adroiz izaten da, utopiari buruz zerbait. Etorkizuna bai agertu da zerbait, baina etorkizuna nola pentsatu utopiari gabe. Utopia da pizkat, pizkat haratago zerbait, baina egoeran bertan dagoen diskutatuta da. Zagira, puntuz gari. Existenzialismoa aipatu dezunen, eta nahitzen seguro ni baino gehiago dakiela,
Txillardegik benetan teoria horiek erabili egiten dituela. Nik ez dakit ere bere burua existentzialistatzat hartuko lukeen hain modu pomposoan. Eta orduan, azken finean, berarentzat existentzialismoa da, bere momentu horretan establezituta dagoen sistema baten kontra egiteko modua edo tresna. Eta horraz azpimarratzen du gizakiaren mundu tartasuna nola bete esan da, konkrezioa. Eta hortik pentsatu behar da, eta horretara bueltatu behar dela pentsamendua. Ez dakit etiketan gehiago sartuko nintzateke. Ne iruditzen zait, eta lehen Iñakik oso ondo esan duen bezala, Txillardegik autore desberdinak erabiltzen ditu, baina Txillardegi ez da 100% sartriarra, eta Txillardegi ez da 100% ez dakiz zer. Nik uste dut Txillardegi bai zela existentzialista, eta bai, nik uste dut bai etzela izan momentuko erabilerarako tresna, pentsamendu tresna hutsa, nik uste dut bazela. Baina, eta askotan gertatzen da, existentzialismoa aipatzen denean beti konparaketa horiek egiten dira. Txillardegik existentzialismo propio bat garatu zuen, eta bere testuetan agerian dago, eta existentzialismo horrek aportatu ziona, eta Sartretik gainera, Sartretik gehien interesatze zitzaiona, erabili izan zuena, bere idatzi postkolonialistak izan ziren, kolonialismoaren kontrako idatziak. Osea, hori zen Txillardegik Sartretik gehien erabili zuena. Txillardegiren existentzialismoa bere hastapenetan askoz gertuago dago Camus batetik Sartreti baino, adibidez. Orduan. Eta gero, lotuko ditut pixka bat igual, aipatu duzuna posthumanismoarena, eta hola. Txillardegi humanista zen, humanista. Postmodernidadea esan dudanean, postmodernidadearen aldaera asko daude baita ere, eta ulerkerak ere anitzak dira. Txillardegi eta belaunaldi honen postmodernitatea nik ez dut uste posthumanismo bat denik, sujetua guztiz urtuta dagoena ere. Hasteko, Nacho Kondo esan duen bezala, beraien oinarrioan askatasuna eta justiziaren aldeko autu moral eta politiko bat dagoen enean, eta injustiziak eta zapalkuntzak presente jarraitzen duten enean, eta badauzka hor strukturalismoarekin lotuta eta zenbait testu sujetuak ezin du desagertu. Oraindik ere proiektu politiko eta aldarrikapen politiko gehiegi daudelako egiteko, ez? Orduan ezin zara horre guztiz urtuta gelditu. Begira, hori artikulua dauka, justu Txillardegiri hori leporatuz, Emilio López Adan beltzak, eta Jose Azurmendik ondoren, beste idatzi batean, artikulu horri erantzunez, esate zion Emilio López Adan, eta nik uste dut, Txillardegi konjugatu zituen. Nola deitzen da? Orain enaiz akordatzen, baina, lortuko dugu pasatzea. Eta utopia eta zentzuaren inguruan nik esango nuke, belaunaldi honek utopia eta mitoak, porque bi aldaeratan erabiltzen dituzte gaina. Horregatik iruditzen zaitela belaunaldi bat tradizioa eta modernitatearen artean harrapatuta eta postmodernoa adiera berriak sortzen dituzten enean, ze hitz asko eta asko bi adiera diferentetan ibiltzen dituzte, eta igual alderdi batean mito hitza modu ezkor edo peioratibo batean darabilte, eta beste batean mito hitza erabiliko dute utopia, zentzua, simboloa aurrera begirako zeak. Eta nik uste dut hauek aurrera begirako utopia hori inoiz ez zutela ezetsi.
beste gauza bada utopismo bat eta historiaren, eta uste dut lehen zentzu bakartasuna eta utopia bakar edo helburu bakar batena hori bai. Baina are gehiago hasieratik esaten dute, bizitza hontan zentzu bat, nahi baduzu utopia bat, edo beharrezkoak direla. Eta horregatik, kristautasunaren kritika abiatzen denean, euskal gizartean ere, kristautasunari lehenengo kritika zorrotzenetako egiten diona Txillardegi da. Txillardegi kristautasuna kritikatzen du, ez du erlijioa ezeztatzen. Nik uste dut hori ere lotuta dagoela, sineskerak, zentzuak, utopiak edo mitoak edo dena dela. Minutu edo hiru batzuk ordu batetan behian egon behar dugulako. Beraz, azken intzartze bat eta gero hori beste kontatxoa, baina ja telegrafikoki, bai? Bai, una cosa interesgarrianik, bakarrik niretzat Txillardegi izan da epistemologa. Nik uste epistemologa nik ezagutu da bakanetakoa hemen Euskal Herrian, berritzailea ikuspegi horretatik sortzailea. Nik dabilen pentsamendua baino, darabilen pentsamendua, berak ekintza eta pentsamenduen arteko lotura etengabean, eta intelektual organikoa. Gramsciren, badira, berak aitortua behin eta bere emozionalidadea. Zui entzuten nire galdera bat etortzitzen, Txillardegi gero antara sartuko otezen hau entzuteko zalantzan oso. Baina edozein kasutan hori bi ezaugarri horiek azpimarratu zen Mipai Lorea eta Laitzer aipatu zen intelektual organikoaren berak aldarrikatu egiten zuen pentsamendu. Zerabilen pentsamenduaren eragila izan behar zuela eraikitzeko eta gero hizkuntzaren inguruan sistema osoa eraiki egin zuen eta gaztetik eta munduarekiko harreman horretan bere apostua egiten zuen ekintzetarako existenzialismoaren bidetik ikuste gara bide horretatik. Eta aitortzen zaiona, berarekin konpartitu izan duen amorrua, eraiki prozesu horietan epistemologiaren ikuspegitik egindako lana, soziolinguistikan adibidez aipatu egitela, orain ez da asko entzuten, baina HP, etc. Nire tokatu zitzaidan berarekin batera, bai txepetxekin eta baziekin. 20. mendeko pentsalaria zen Txillardegi. Hirukoteetan aipatu egiten duzen, Torrealdai, Ruxazumendi eta Txillardegi laiko bakarra zen. Eta laikotasun hortan askotan aipatu egiten zuen bera hizketan. Eta dikotomia bat zuen, gauza bat zen hizketa eta beste gauza bat idatzia. Soluma zorrotza zuen, baina oso mingaina behuna. Eta jakin izugarri. Baina nire uste baldo egin beharko litzateke eta hemen filosofien bere epistemologo moduan eta intelektual organiko moduan. Nik uste bietan edugarria baina ez da izuen iritzia egin nahi. Nik uste dut benetan Txillardegik epistemologia berri baten alde. Eta are gehiago, idatzi batzutan esango nuke ontologia berri baten aldeko proposamen batzuk ere sumatzen direla. Uste dut benetan oso bide interesgarria litzatekela Txillardegi epistemologo bezala ikertzea espreski eta hori ezagutzea. Bai, nik gai hori ikutu dudanen laburrean guztiz banator. Bai. Eta isteko zerbait izan dago zen dukete?
saia Txillardegi bera da. Azuk mendi ere bai ez dutu edo horreko animazioak grazpetu zegoen arestuz galdetuta arekin zara Txillardegi ezen euskaltzain osoa, beti bizizan urgazle izan zen, eta katedraletik azkartu egiten zuen bide hori bera intelektual nik uste erabatekoa zen, baina erakunde guztietatik gutxi ezpena besterik ditu jaso. Eta nik uste horrek esplikatzen horrein, harian buelta ematen zaio horri, baina azalpena ematekotan nik Txillardegi bera rotzkia. Oso deserosoa da, pentsamenduan eta eremu akademikoan ere oso deserosoa da. Izatez, filologia alorrean eta Gasteiza, filologia fakultatean egotero eta hemen baztertuta zegoen pedagogia lagunen bitartez lortu zuelako. Baztertuaren historia da Txillardegi, eta nire arratzaldean anekdota bat. Anton Abadi sariketa Euskal Foru Aldundiak antolatzen zuen eta artean ez dakit UEko zuzendarian zen, Anton Abadi sariketan aurkeztu behar dira, sarituak izateko eta edo pertsonak edo taldeak euskararen alde bere ibilbideagatik eta bere ekarpenengatik. Eta bururatu zitzaigun, orduan IKB existitzen zen Euskal Kulturaren batzarrean, Euskal Kontseiluaren aurrekari horietako bat, eta bestetik UEU eta ELIA. Eta hiru erakunde elkarteen artean erabaki genuen Txillardegi bera sariketara aurkeztea. Nire artean eskarmentu handirik genuen horako kontuetan eta pentsatzen nuen tramitea izan zela eta aurkeztu genuen artean ez dakit zein zegoen aldun nagusia zaidu horretzen, adin dio. Sariketa eta nik Txillardegirek nintzen nuen, noabaiteko baimena zen, banekien bera errezeloa erakundeekiko eta konbentzitu egin nuen eta tramite dutxa izan zitekelakoan aurkeztu genuen eta zain genuen eta nik genekien, horako kontak nola funtzionatzen zuten, eta betzatzen, abisatu eta berririk ez genuen jaso, baina ez bai konbentzitu nuen ekitaldira idazteko. Nahi bizitza guztien, sekula nire burari parkatzen ez dio da, nik berritan engainatu nuen. Txillardegi hauzen horietako bat, larriena, bertara eta eman zioten artean Arrasate Euskaldun dezagun elkartean. Galdu zuten, nik bizitza zatu, da, faktikoki ikustea zer dan bazterkeria. Bazterkeria gorroto izatera nioa. Txillardegi Euskara Batuaren eta juntea, horietakoan, bera izan zen, ez da baina. Eta ikustea nola mesprezatu egiten zuten bertara, eta ia negabez eta egin egitalde hartatik. Horrek esplikatzen du, horren bizi duguna. Eta horrek esplikatzen du, baztertu izatea, esplikatzen du Txillardegi katedradores izatea unibertsitatean eta lekurik ez duelako, ezta? Hemen ari gara filosofian, baina bera izatez ingenieria zen, formazioz. Filosofian, filologian, soziologian, nun kokatu eta beti egon da desubikatu, ezta? Darabien pentsamentu askea eta baztertu eta nik uste gero, ikasle ikuspetik altxorra da, nik uste abaitzek eta hiru emakume hauek sekulako lana egin izan dute eta egin daiteke nire eskartzen dut biziki. Baina sekulakoa da, esan duzeko bere idazki guztiak tximoai buruz edo egiten dutena ikusteko zein dan pensamendu aktiboa. Eta bere jarrera heterodoxia antikomunista zela. Beste anekdota bat eta
Berak esan da, Belgika lanean zegoela, berak ez zeukan dokumentaziorik eta ONU-ren pasaportean zeko bat zeukan. Eta batzutan tokate zitzaion, zera soil batasuna aldera pasatzea lan ziela, eta gara, ONU-ren pasaportea jaten zirenak ziakoak zirela. Eta gero, ona hende baldea etortzen zenean, hori ziren komunista. Eta beti ibiltzen zen, erakunde barruan zegoenean, eztabaida, espainolismo susmoa, bera bertza, batez ere bertza ez. Euskaltzale bertza. Humanista, sozialista, antikomunista, berak eskatasunen ikuspegi digo zarri ikusten zuen, Sobio batasunean herriekin gertatzen zela ez zela nargarria. Eta hori komunismoaren izenean egiten baldin bazen, aurkatzekoan. Komunismo teoriak, ni genia nabar behitzen duen. Bai, eskerrik asko, ze ordu batetan behian aztena. Bertan jarraitu dezakegu. Eta bertan jarraitu dezakegu, beraz. Agian, gehienok, alde batetik barkamena, penaz, gatu izan dut dena baina. Bertan, beko aldekodean, kote kamatxorekin ikusiko dugu zilategi elektrika dokumentala, agian gehienok ikusita daukagu, baina aitzakia izan da dugu, jarraitzeko. Nolazaldeak jarraitzeko. Eskerrik asko, berriz